Ikasberri guraso elkartetik, adultza ikastolako jolastokiaren eraldaketarako hausnarketa prozesuan gabiltzan honetan, eskolako patioaren erabilera publikoa izatea nahi dugu, eta horregaitik, asteburuetan ere irekitzea eskatzen dugu. Modu honetan, auzoa bera aberastuko zela uste dugu. Adultza ikastolako kanpo instalazioak, pinpon mai bat, saskibaloi eta futbitoko kantzak, zabuak eta korrika eta jolasgune zabalak eskaintzen ditu. Augustia, leku lasai eta seguru batean. Era berean, nabarmentzekoa da polikiroldegi erdi estali bat eta frontoi estali bat ere eskaintzen dituala. Gaur egun, auzoan eta inguruan ez dagoena. Ez baitago inongo aterperik, non bertako familiak, aurrak eta gazteak eguraldi txarra egiten duen egunetan, elkartu, jolastu edota kirola egin dezaketen. Eskolako patioa, asteburuetan ere, inguruko bizilagun eta familien elkargunea bihurtzea nahi dugu.